denboraldi berria, eta ja azken urteetan bezala, ikusi dugun bezala, bi proiektuei aurre egin behar dira, bat egiten duten bi proiektu, baina alde batetik eneikat, eta baita ere Abadiño taldea, afizionatu mailakoen taldea, eta zuek ere bide horretan, afizionatu maila indartzen ari dira emakumezkoetan, eta bide horretan taldea hori indartu behar dezuen. Bai, hori da gure objektibo apur bat, ez da, badakigu talde asko daudela kadete eta juniorrenak, eta faltatzen kategoria afizionatu maila da, eta horregaitik lan egiten dugu gazteekin, ikusten duzu moduan danak gazteak dira, gero aurreak aukiteko pasabide bat profesional mailetara. Zuk esan duzu, azkenean talde honen funtsa da profesionaletarako bidean laguntzea. Bai, hori da, ez da, apur bat, gaur egun dau nahiko kanbiaute, ez da, pentsetan da juvenil guztiak ja profesionaletara joan behar dira, baina portzentaia asko ez dira pasatzen, horregaitik nik uste dut oso beharrezkoa dela. Zu 23en kategoriak eta ondinoko landu egin behar dalako, ondinoko neskak ikasi egiten da bielako, eta mintzat hori pausua profesionaletako bidean. Batzutan xakaso kostatzen da egutegia egituratzea talde honen zaten? Bai, hori da, azkenean karrera askotan ikusten gabizen moduan, sub-23 dako ez dago karrera asko, eta dauzen karrerak ja profesionalek hasi izaten da. Orduan saltoa handia izaten da, eta guk egiten duguna da apur bat lehenengoko temporada profesionalekaz ez korritu, eta gero ja haurekin korritu. Taldeko kidei dagokienez, baitugu Olaz Kamino, Euskalduna, baita ere pixkat egitura mantentzen, berriak dituzu, Ainhoa Sanz bezala, zer espero dezakegu eta zein txerrenduarengan jarri behar dugu fokua. Bebai daukogu nahia, bebai beste bizkaitar bat daukogu, logikamente Euskal Herriko Abadiño Euskal Herrian daukogu, baina nik ateak inori bez ez dotzea asisten, eta nik uste eta apur bat fokoa dela aurrek ikastea txirrindulari profesionala gure badabie, badeki ja reflejoa, beste ekipoan ikusita, orduan nik uste danak lan berdin egin beharko dutela. Eta pixkata postu jokua eginda, zein uste duzu izango gala urrengo urtean eneikaten ikusiko dugu? Urrengo urtean edo aurten? Zein liteke? Laster ikusiko duzu, Olaz Kamino, urte hasiera, lehenengo helburuak beteta, hilabete baino gehiago daramazue lehiatzen, eta seguro sentsazio onak pilatu dituzuela, baina jakin genuen nola hasi dezuen denboraldia. Kaixo, Renterian hasi genien, bigarrena eta lehenengoa egin genuen, Almudena lehenengoa egin zuen, eta orain bigarren lasterketa izango da Euskaldun proban, eta gaur krono bat dugu, kilometroko batekoa, rampa oso durak izango dira, eta berze sentsazio izango dugu. Izango da krono bat 5 minutu inguruko edo utzi gora bera. Zer helburu dituzue denboraldi osoan zehar? Euskaldun proba irabaztea eta sentsazio onak izatea Euskaldun proba osoan eta denboraldi luze hau ere bai. Euskaldun txapelketa zaratago beste karrera batzuk lehiatzen dituzu ere? Bai, Kopa Espainia egin genuen Nojan, eta hurrengo astean dugu Beasain, Galiziatik eta Navarratik eta orain, preparatuko ditugu Euskaldunarekin proba horiek importanteagoak direlako. Abadiño taldean beti eneika taldeari begira gongo zarete, supongo, helburua izanik talde profesionalera iristea. Bai, dago lehiaketa bat, igotzen genuen, nekaterago, Sorte hon. Eskerrik asko.